Kaixo, ongietorri jakindunara. Gaurko bideoan adierazpen algebraikoak zer diren eta zertarako balio duten azalduko dugu. Algebra matematikaren atala da. Zenbakiak eta eragiketa ikurraz erabiliz aparte, letrakera aurkitu ditzakegu adierazpen algebraikoetan, adibidez. 2 gehi 5. Zenbakiak, eragiketa ikurrak eta letrak, bai? Letrak, adierazpen algebraikoetan, ezagutzen ez dugun zenbaki baten balioa adierazten dute eta ez ezagun edo aldagai deitzen dira. Algebra hizkuntza mota bat dela esan dezakegu. Beraz, itzulpenak egin ditzakegu. Euskeratik edo edozein hizkuntzatik hizkuntza algebraikora, adibidez. Euskeraz bikoitza esaten dugu eta hizkuntza algebraikoan bisa. Zertarako dira baliagarriak aldako adierazpenak? Alde batetik, problemak planteatzeko eta ebazteko, edota formulak adierazteko. Adierazpen algebraikoetan sakontzeko, jo dezakezue gure beste bideoetara. Eta gogoratu, web orrialdean eta YouTubeen jarraitu jakindun.